Kaixo, bideo hau nahiko garrantzitsua da, honetan azalduko dugu zelan kalkulatzen den matrize baten alderantzizkoa, eta hau da etengabe erabiltzen egongoaren kontzeptu bat. Orain arte aurreko bideotan egon gara kontzeptu ezberdinak ikusten, eta horiek guztiak hemen erabiliko dira, zergatik. Hemen daukagu matrize bat. Baita ere komentatzea ikusi genuela zelan kalkulatu alderantzizko matrizea matrizeen gaian, Gauss-Jordan metodaren bitartez, hau da guztiz ezberdina, eta hau da gehien bat erabiliko duguna. Ematen digute matrize bat, A modukoa, eta eskatzen dugute alderantzizko kalkulatzea A ber minus bat bezala idazten dena. Hauek dira gure matrizea kalkulatzeko jarraitu beharreko urratsak. Lehenengo urratsa izango da determinantea kalkulatzea, gero matrizeran adjuntua, gero matrize adjuntuaren transposatua. Eta azkenik, matrize alderantzizkoa izango da bat zati determinantea bider aurretik kalkulatu duguna. Karo, hemen agertzen zaigu, determinantea, adjuntua, transposatua, hain zuzen ere, orain arte kalkulatzen egon garen gauza guztiak. Beraz, esan dezakegu, bideo honetan gauza guztiak batzen direla. Matrize baten alderantzizkoa kalkulatzeko kapazak bazarete, esan nahi du aurreko kontzeptu guztiak menderatzen dituzuela. Joango gara banan-banan, pausua jarraitzen. Lehenengo pausua izango da gure matrizaren determinantea kalkulatzea. Kasu honetan, bi bider bi bezalako matrize batean nahiko horreza egingo zaigu, ze azkenan egin behar duguna da matrizaren diagonal nagusia, ken bestea. Beraz, idazten dugu. Lehenengo urratsa, jarriko probil batekin ez liatzeko, lehenengo urratsa izango da matrizaren determinantea. Eta hau izango da, bat bider bi, ken 0 bider iru. Beraz, bi. Badakigu ja zein den determinantearen balioa. Gauza bat, pausu honetan kalkulatzen badugu matrizearen determinantea 0 dela, kasu honetan ez, baina izan daiteke 0 izatea, zorienokoak zarete, azentzu batean, zeia, ezin dezakezue ezer gehiago egin. Matrize baten determinantea 0 denean, karo, formula honetan, gero, kalkulatzeko, hemen bat zati 0 ematen denean, ezinezkoa denez, esaten dugu, matrize horren alderantzizkoa ez dela existitzen. Matrize guztiek ez daukate alderantzizkoa. Matrize, eta hau zuzena da, matrize baten determinantea ez bada 0, existitzen da. Matrize baten determinantea 0 bada, ez da existitzen. Hau da baldintza nahikoa horretarako. Hori lehenengo urratsa. Bigarren urratsa izango da matrizearen adjuntua kalkulatzea. Aurreko bideo batean komentatzen genuen zelan kalkulatzen den adjuntua. Azkenean izango da matrize berri bat eta matrize bakoitzaren elementuetan, hemen izango dugu adjuntua hau, hemen adjuntua hau, hemen hau eta hemen hau. Gogoratu zeinuak ondo jartzen, hemen izango dugu positibo bat, hemen izango dugu negatibo bat, hemen negatibo bat, eta hemen positibo bat. Horiek datoz, minus bat ber, bat gehi bat, minus bat ber, bai gehi bi, diagonalean positiboa geratzen dira batuk eta beti bikoitiak direlako, eta hemen bakoitiak. Baina horretaz aparte, jakin behar dugu zein den zenbakia. Gogoratzen dizuet, hau bezalako matrize errezetan, hemengo elementua justu izango da kontrako izkinan dagoena. Hemengo elementua izango da kontrako izkinan dagoena. Hemengo elementua kontrako izkinan dagoena, eta hau izango da hemen dagoena. Beraz, adjuntua izango litzateke bi, minus iru, 0, eta bat. Hirugarren pausua, matrize, oraintxe bertan kalkulatu dugun matrizaren transposatua. Irakasle batzuk gomendatzen dute bi pausu hauek elkarren zaidean egitea. Adjuntua kalkulatzen dugunean zuzenean transposatu egitea, ze batzuetan hasten zaigu transposatu hori egitea. Edo ere, ni bizatitan ningo dut, baina kapasak bazarete bakar baten egitea, hau pasuek. Orduan, horretarako, adjuntuaren transposatua izango da. Oraintxe bertan kalkulatu duguna, baina leku aldatzen. Hau da. Hau eraman behar duguna, hauena, eta horrela. Ilarak eta zutabeak aldatu, hartzen dut, ni beti koloreak hartzen dut, hau da lerro bat, eta bihurtuko dugu zutabea. Bi minus iru, bi minus iru. Urrengo lerroa dela 0 bat, 0 bat, bihurtuko dugu zutabe. 0, eta bat. Ja kalkulatu dugurik. Eta azkenik, formula erabiltzea. Gure alderantzizko matrizea, izango da, bat zati determinantea bizen, bider, gure alderantzizko matrizea.
bat zati bi, goratu zenbaki bat biderkatzen denean matriza batekin, zenbaki hori sartzen dela matrizaren elementu guztietan. Beraz, esango genuke, bi zati bi bat, 0 zati bi, 0, minus, iru zati bi, eta bat, zati bi. Eta hau da, a ber minus bat, matrizaren alderantzizkoa. Eta hau da, mundu polit batean, kalkulatzen dugunean, bi bider bi bezalako matriza baten determinantea. Alderantzizkoa. Oraintxe behar den ikusiko dugu hiru bider hiru bezalakoa denean, eta, bueno, urratsak berdina dira, baina urrats bakoitzean askoz denbora gehiago sartuko dugu. Goazen ikustera. Bueno, daukagu matrize berri bat, eta kalkulatu nahi dugu honen alderantzizkoa. Hemen jarri dugu formula txuletia bezala. Lehenengo pausua goratu zela determinantea kalkulatzea. Beraz, horretarako jartzen dugu bat, 0, bi, 0, minus bat, iru, bat, 0, lau. Hiru bider hiru bezalako matriza denez, bere determinante kalkulatzeko sarruz erabiliko dugu. Beraz, kopiatuko ditugu lehenengo bilerak bat, 0, bi, 0, minus bat, iru. Hartzen ditugu diagonal positiboak, hau, eta diagonal negatiboak, hau, eta hau. Eta jazten ditugu nolako aldean. Alde batetik daukagu bat, betik gazten naiz. Bat, minus bat, lau, minus lau, urrengoa. 0, urrengoa, 0. Ken, betik gazten naiz. Bi, minus bi, bider bat, minus bi, urrengoa, 0, eta urrengoa, 0. Minus lau, minus bi. Berdin, minus lau plus bi, berdin, minus bi. Hau izango da, gure B matrizaren determinantea. Matrize hau, determinantea 0 ez denez, horrek esan nahi du, existitzen dela bere alderantzizkoa, beraz, kalkulatu behar dugula. Bigarren urratsa izango da adjunto kalkulatzea. Horretarako, aurreko bideo batean koentatzen genuen bezala, zatituko du horrela gure pantalla, jarriko ditu gure matrizaren dimentsio berdinak. Honela, eta bat, bi, eta hiru. Egingo dugu lehenengoa, eta besteak, zuzenan jarriko ditut. Hemen adjunto kalkulatzeko, hemen a bat kalkulatu behar dut. Horretarko lehenik eta behin jartzen dut. Minus bat, ber, bat, gehi bat, kasunetan bi izango dela, positibo bezala geratuko da, eta minor osagarria gogoratu dela. Tatxatzen dut lerroa, eta tatxatzen dut zutabea. Eta geratzen zaidan elementuekin, kalkulatzen dut, bere determinantea. Kasunetan determinantea, hau minus lau ematen du, eta hau 0 beraz da minus lau, plus bat, minus lau. Minus lau plus bat esan dut, hau plus bat delako, bale? Beraz daukagu lehenengo elementua, eta beste guztiak zuzenen jarriko ditut. Bueno, eta hemen daude gainontzekoak. Markatu ditut berdez, gure matrize adjuntuan jarriko ditugun elementuak. Konporatu kalkulak ondo egin dituzuen, edo nik ondo egin ditudan, eta bestela bideoan komentatu. Hau da gure matrize adjuntua, txorakeri bate, baina hemen A jarri berrean, B jarri barko denuke, azkenean matrizea B denez, B letrarekin, zenbakiak berdin jarraitze dute. Orduan, transposatzeko gogoratu. Hartzen dugu lerro bat, eta bihurtzen dugu zutabe. Izan zeteko horrenako zerbait. Minus lau, iru, bat, 0, bi, 0, eta bi, minus iru, minus bat. Hau da gure matrize adjuntua, beraz, badaukagu gure matrize adjuntuaren transposatua, hau da minus bi, orduan, alderantzizkoa lortzeko, elementu bakoitz egin barko dugu, zati minus bi. Eta egiten dugunean zati minus bi, gogoratu zati negatibo horrekin zeinu guztiak aldatzen direla, honelako zerbait geratzen zaigu. Eta ikusten duzuenez, hiru matrize baten alderantzizkoa kalkulatzea, pausuak argi egon daitezke, baina kalkulak egin behar dira, eta leku askotan akatsak sortu alditugu, beraz, kontu zigi beharko gara.